Ni jaio naino hori nau. Nirekiek zalduen tabernien, 1957. Dekete horri bat, zelan mototxen autorizazioa zabaltzeko tabernien, da zan hau zan traina. Matiena orduanea esan existitzen, Da, hau izan kortie. Hau da, dana zan nire ikikena, ez da? Hau da, hori, etxezarra, da hau zan, Casa de Postas moruen, etortezin garaikik eta berriztik eta zerak bakarruek, astuekin da, da batzuk, baixu bendejek eta eruten da bien Durengora, da egotezan zer bat, korretan da bien holan, impuesto bat moruen, baserritarrai. Da askok izten da bien hemen, ganaue da jute zien, zera, Durengora. Da gero, lehen hori izan korta, horretako, aukitzeko. Da gero haitxe, holan zan da, ipini da ben, holan, ratxo bat oso zer da, ekarten da bine, arrau peiku itzitezan orduan, hori zeroi. Da, venga, kopak eta venga, dita. Holan, gainera metalesko txolotakin. Ez da izo ez niera holan zelan egotizare metalesko txolotak holakoekin. Gainera bat horro. Da holan hasi izan tabernie. Kriston Zaragizek, ekerten da bien, itzela. Eta hortik eta zan... Klaro, kaina badeken, zerbat az da, kendu da ipini guere pitxerrien. Eskuz dana eskuz. Orduan botelek, pitxerrak eta Zaragizek. Haite gozan, bierrien egiten da hemen, da gero egiten da bierraz fabrikan, hortik. Hame bai. Hane gozan urte piloa bierrien.